Arratsaldeon guztioi, gaur burutu dugu San Juan egunez ekaineko ohiko udalbatza. Ikasturte politiko honetan burutuko dugun azken ohiko udalbatza izango da, bero itzela egiten duen egun honetan hain zuzen. Eta udalbatza ez da oso luzea izan ere uztailean beste ezohiko udalbatza bat egitera behartuak ikusiko baikara, badaudelako zenbait puntu jorratu beharrekoak datorren hilabetean. Gaur ezketagai izan ditugun gaien artean, aktak onartzea aparte, alde batetik Arma Plaza Fundazioan Alderdi Sozialistaren ordezkaria aldatzearen berri eman da. Josu Alvarezek lan eskerga handia egin eta gero Noemi Odriozolerengan utzi du Arma Plaza Fundazioko ordezkaritza horren lanketa, eta bi eskerrona adierazi nahi izan diet, izan ere konpromiso bat gehiago ere badelako gure eguneroko lanketan. Beste alde batetik berri eman behar izan du maiatzeko lansarien ordainketetan erreparo bat jarri zuela kontu hartzaile jaunak, prozeduraren inguruko gai bati buruzkoa izan zen. Horren aritik korrika eta presaka erreparoan altxatzea eta nominen ordainketa egin behar izan genuen, eta guzti horren testu ingurua eta nola gertatu den eta zer gaitia esplikatu dut udalkideei. Azkenik ere mozio bat bageneukan edo proposamen bat bageneukan, Bergarako udaletik eratorritako proposamen bat zen, eta hain zuzen memoria historikoari egiten dio referentzia, baina baita ere konpromisoak etorkizunera begirakoak ere. Aurten 2026. urtean 150 urte betetzen dira foruak, Euskal Foruak abolituak izan zirenak, bereziki Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabari dagozkionak, eta hori gertatuta 100 urte beranduago Bergaran bildu ziren hainbat udalerrietako alkateak eta bilkura horren eta hor hartutako konpromisoen urtemuga ere bada aurten 50garrena, eta alde horretatik Ahotsan Hitz Udaltaldeak, EAJak eta EH Bilduk hiruon artean aurrera atera dugu memoria hori egitea, aitortza hori egitea, herritarrek, erakundeek eta baita alkateek beraiek ere egindako ekimena 150 urte edo 50 urte bete diren honetan, eta aurrera begirakoan ere gure konpromisoa adieraztea Euskal Lurraldeak badaukala identitate propioa, baditula erakunde propioak, eta erakunde propio horiek Europar Batasunaren testu inguruan kokatzearen beharraz aritu gara, eta hori izan da gaur burutu dugun udalbatzaren mami nagusia. Eskerrik asko guztioi, uztailean berriro elkartu beharko garela aipatu dut hasieran, eta espero zaituztegu baita ere udako testu inguru honetan intereseko izango duzuten gaiak jorratuko ditugula ziur nago.